Bueno, egunon, eta eskerrik asko etortzeagatik. Orain, egingo dugu ekitaldiari, ekingo diogu. Hasieran, nik neuk irakurriko dut foro sozialaren ikuspuntua, eta gero, Inés Osinaga eta Txiki Muñozek esplikatuko dute beste ikuspuntutikan. Eta ondoren, denok kartela altxata, aterako dugu argazki masiboa. Mila esker hemen gaur biltzeagatik, goiz eder honetan. Jende kopuru polita, gure gizartearen anistasuna islatzen duena. Batzuk, haien erakundeen ordezkaritzan etorri dira. Beste batzuk, modo individualean. Bizitzaren arlo ezberdinetatikan, etorri zaizkigu unibertsitate eta hezkuntzako beste maileko irakasleak, baita ikasleak ere, langileak eta sindikalistak, kazetariak, euskalgintzako langileak, emakume feministak, gazteak, jubilatuak, eta baita ere presoen zenitartekoak. Haiek dira egunero, astero, urtero, etxean, kalean, espetxetako egoera gogorraren ondorioak pairatzen dituzten pertsonak, beti haien zenide presoen ondoan, ánimo guztiei. Algunas caras son conocidas públicamente, otras las conocemos por relaciones personales, y las hay que no son desconocidas. Pero todas están aquí unidas en el mismo objetivo: animar a la participación en la importante iniciativa del 9 de diciembre en París, en el camino a una sociedad en paz, sin personas presas, deportadas ni huidas. Joan den martxoan, laugarren foro soziala antolatu genuen, presoen egoera aztertuz, haien gizarteratzeko bide orri sendo bat garatzeko, lanean jartzeko. Bide horretan, armagabetzeko arraskatatzua izan den triangulazio metodoa eraiki behar dugu. Nafar, EAE eta Ipar Euskal Herriko instituzio, gizarte zibila eta preso eta ieslarien kolektiboen artean akordioak lortuz. Une honetan, hegoaldean, foroak lanean dirau alderdien arteko harremanak bultzatzen. Sindikatuen artean adostasun handia dago, publikoa egin dena ja, behin baino gehiagotan. Eta adibideak badaude jada, Eusko Legebiltzarreko ekainaren 29ko ebazpena eta sindikatuen prentsaurrekoa uztailak 5ean. Uda aurretik bestalde, EPPkak beste mugarri bat jarri zuen jorratu beharreko bidean, bere barneko eztabaidaren ondorioak ezagutzera eman zituenean. En primavera, además, se había materializado el desarme de ETA, en un proceso realmente novedoso, donde se reveló por primera vez un método clave para ir desatando los complicados nudos de las consecuencias del conflicto: la triangulación. En aquel caso, fue entre las instituciones de nuestro pueblo, la sociedad civil y la comunidad internacional. Quienes impulsaron esa vía en Iparralde, las y los artesanos de la paz, Bakebidean, no dejaron, sin embargo, sus compromisos tras ese logro. Lanean jarraitu zuten, jarraitzen dute, presoen egoeraren korapiloa askatzeko bila. Diskrezio osoz, jendarteanen onarpen zabalaren babespean aurrera egin dute. Irailaren 23an, Ipar Euskal Herriko Elkargoaren adierazpen garrantzitsua kaleratu zen. Besteen artean, presoen egoera konpontzeko Parisera zuzenduz. Kolore politiko guztietako hautetsiek bat egin zuten deklarazioarekin. Eta handik gutxira, urriak 19an hain zuzen ere, jakin izan dugu lan esparru bat zabaldu dela Frantziako Justizia Ministerioa eta Euskal Ordezkaritzaren artean, presoen aferari erantzunak bilatzeko. Urratz esanguratsua da. Foro sozialaren ikuspuntutik lan eredugarriaren fruitu bat. Así pues, el contexto actual nos demuestra
que si bien hay cosas que aún no cambian, cosas que incluso parece que andan hacia atrás, hay indicadores de que las cosas pueden cambiar. La actitud del gobierno francés ya no es la de hace unos años. Se vio el pasado 8 de abril y se presiente respecto a las personas presas. Se aleja de los planteamientos de Madrid y abre su propio camino, que sin duda, a su vez, repercutirá en Madrid. Es el momento para una manifestación como la del 9 de diciembre, para la participación de la ciudadanía. Hiru irraietatik ari gara abiatzen helmuga berdinera iristeko. Nafarroan, EAEn eta Ipar Euskal Herrian egiten ari den lana bideratuta dago preso, deportatu eta ieslari gabeko bake eta konponbiderako eszenatokira. Eta Parisetik pasatzen den karrila hori guztia era bateratuan erakusteko aukera ematen digu. Herritarren ikuspuntutik, elkarte ezberdinen ikuspuntutik hitz egiteko, gurekin daude Txiki Muñoz, Elaren idazkari nagusia, eta Inez Osinaga abeslaria. Haiena da hitza. Inez?